Mundaka lagunkoia osasunaren mundu erakundeak sustatutako pertsona nagusiekin lagunkoiak diren hirien mundu sarearen proiektuaren esparruan sartzen da, baina gure errealitatera egokituta. Eusko Jaurlaritzak sustatzen duen Euskadi Lagunkoia sarearen bidez. Une honetan, Mundakan, biztanleriaren 28,7%, 65 urte edo gehiago ditu. Horregatik, Mundakak, etengabe hobetzeko zeharkako eta herritarren ekarpenetara irekitako partaidetza prozesu baten bidez bultzatzen du ekimen hau. Helburua, udalerri lagunkoi bat eraikitzea da, herritar guztien eta bereziki pertsona nagusien beharretara egokitua. Proiektu honek 4 fase ditu. Diagnostikoa eta lagunkoitasun plana, ekintzen implementazioa, ebaluazioa eta etengabe hobetzea. Une honetan, lagunkoitasun planaren diseinuaren lehenengo fasean gaude. Horretarako, inkestak eta talde fokalak sortu dira, herritarren ekarpenak jasotzeko. 8 gai desberdin aztertuko dira, aire zabaleko espazioak eta eraikinak, garraioa, etxe bizitza, parte hartzea eta gizarte sarea, herritarren parte hartzea eta enplegua, errespetua eta inklusioa, komunikazio eta informazioa, gizarte zerbitzuak eta osasuna. Jasotako ondorio guztiekin lagunkoitasun plan bat egingo da eta bertan beste ekintza batzuk proposatuko dira. Pertsona guztien artean, Mundaka, pertsona nagusiekin lagunkoiagoa izan dadin lortzeko.